zaleak itxaropenez betea. Euskal kulturak euskal estatua behar du. Eta euskal estatu hori eraikitzen ari gara jadanik. Alor ezberdinetan egiten dugu eguneroko lanarekin. Euskera, kultura eta sormen alorrean ari garenok, euskal estatuaren eraikuntzan parte garela aldarrikatzen dugu. Horregatik gauz gaur hemen, Durangoko kaleetan. Gaur Durango askatasun kolorez, etorkizun kolorez eta independentzia kolorez jantzi egin behar dugu. Gero eta gehiago, gero eta zenago, independentzia! Uste dugu benetan kultura zutabe garrantzizkoa dela gure herriaren etorkizunaren eraikuntzan eta baita ere gure estatu horren eraikuntzan, ezta? Azken baten geure kulturak egiten gaitu herri, beste munduko herrien artean, eta benetan kultura da baita ere besteenganako gure adierazbide garrantzizko bat, ezta? Hala ere, iritsiko da eguna. Urkoak nahi ditugu etxean biztanle, lagunik gabe algara ez baita ezer. Bestalde, gure etxeak merkantilizazioari jarri dio ate. Euskerak ez baitu sosik ere ematen. Bihozkadak bai, ematen dizkigu. Ahoa jartzen digu dardarez bete. Mende horiek guztiak ez dira izan aski. Publizitateak badaki, herri bat noiz dagoen bizirik, noiz dituen bihoztoi gizon eta emakume. Miren, Josu, agurtzane, zuek ibili zarete egunak joan egunak etorri, zuek ibili zarete erresistentziari loturik. Eskozia, Katalunia, Franlia, berela zatozu Euskal Herri. Miren, Josu, agurtzane, Espainiak hiru nazio dauzka aurrez aurre, Frantziak askoz gehiago eta handiak guztiak ere. Independentzia indarrean da egongo, miren Josu agurtzane sendo eusten badiozue, sendo eusten badiogu. Estamos construyendo el Estado Vasco día a día gracias al trabajo y a la lucha de diversos sectores, organizaciones, movimientos sociales, etc. Y eso es lo que nos han expresado hoy las compañeras y compañeros del mundo del euskera y de la cultura. La propia Azoka de Durango es año tras año muestra de ello. Pero ha llegado la hora de dar pasos también en la construcción formal de nuestro Estado. Y para eso tenemos que acumular una amplia mayoría social independentista.